Txaldia, txalo batzu merezi ditu hodeik. Hortxe, amaboskarrena. Minutu eta... Ramon Esnaularen piezekin grautako diska hemen atzean salgai daukazue, 10 euroren truke, oraindik uste tale batzuk eratzen diala. Hola.
kopea biek ere. Zera, Xabi! Baten edo bestean alde dirua jokatu duenak larri behar du momentu honetan. Hortxe, Xabierre badirudi. Animo Yuye, animo Xavier, animo Guais. Ya, Xavier irabazle. Xavier saldua gurrutxa azpi gaurko apostuaren irabazle. Xabier Zaldua bera ere ugaitzen enborrari eutxiz, eta hortxe behar du enborrak, azkenea golpea. Beste pare bat golpe. Eta hortxe da. Xala bero bat diei. Hogeita bat minutu eta hogeita iru segundutan. Ode irureta goiena, izeta laugarrenak. Bolarekin erakustaten txiki bat egingo digu. Eta hortxe da.